gaur hemen lau txistulari bikain izango ditugu eta adi zuzenean ere joko dute eta. Euskal Herriko Txistulari Elkarteko presidentea da gure lehenbiziko laguna, Laster Mendeurrena beteko du elkarteak eta etorkizuneko erronka berak dio gazteak erakartzean egongo dela. Gurekin Ekain Basterretxea. Kaixo Ekain. Arratsaldeon. Ekain, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, orain aipatuko dizkiguzu etorkizuneko erronka horiek zehatzago nola diren. Zu noiz hasi zinen txistua jotzen? Ni jotzen txistua berez, oindela ja desente urte, 18 urte nik uste, 18 urte dituela. Eta zelan, pixkat, guraso askok igual egiten dutenagaz, pixkat kultura grina, arte grina sustatu nahian, sartu ninduten musika eskolan, Bilbon, eta pixkat, ez dakitze igual aukeratu nuen txistua, baina, postena sartutako autuaz. Momentuan agian ez dakizu zergatik aukeratu zenuen, baina gerora esaten diguzu posten zarela. Zer du txistuak? Zer du txistuak? Erakargarri, agian, zelako irudiak. Zer du txistuak? Igual, barnera begira, txistuak badauka gizarte egite asko eta azkar sozializatzen den instrumentu bat da, oso azkar kalejiretan ateratzen dana, eta nik uste horrek erakartzen duena. Gero igual kalera begira edo kanpora begira, txistuaren mundutik edo begiratuta, agian erakargarritasun horrek badauka erronka handiagoa, baina behin sartuta eta behin barruan egonda, egia da, bera, ni hemen. Hortxe. Behin barruan sartuta egia da, engantzatzea errazagoa dela. Euskal Herriko Txistulari Elkarteko presidentea zaitugu, pare bat urte, dara matzazu karguan, okerraz palima gaude. Nolakoak izan dira 2 urte hauek? Zer lan egin duzuela esango zenuke 2 urteotan? Zer lan, guk hartu genuen batzorde berria sartu zanean pixkat lanera, pandemiatik entozen, aurreko pixkat lehenago sartu behar ginen, baina pandemia horrek mantendu gintuen, atzeratu zuen batzordearen eraldaketa, eta erronka izan zen pandemiatik geratutako eta atzeratutako lan horiek guztiak berriro martxan jartzea, elkartea abian jartzea, izan ere, kaleak geldiri zeuden, emanaldiak geldiri zeuden, eta pixkat hortik lan handia egin genuen, aldizkariarekin ere jarri genuen martxan berriro, eta erronkak eta hori ditugunak ere hortxe ditugu. Eta lehendakari gisa, zer da zuk lortu nahiko zenukena? Edo zein dira elkartearen helburuak? Karo, nik uste dut hemen igual, nire honek persona moduan edo nahi dudana eta igual elkarteak beharko lukeena oraintxe bertan, bestelako gauza direla. Nik igual etorkizun utopiko bat amesten dut, baina elkartearen partetik edo daukagun erronka berez, nik uste dut txistua oso ondo mantentzen jakin izan dugula, baina erronka pixkat ere sorkuntzan eta aurreratze prozesu horretan eta beraberritze prozesu horretan ere jartzen dugula. Orduan gazteak sartzea, gazteak engantzatzea, kaleak igual bestera baten ere berreskuratzea, kaletan gauz, baina kalei ere bueltan bat eman altzaie, pixkat horiek dira gure erronkak gaur egun. Elkartea 27an sortu zen, Arraten, bertan egindako asanblada edo batzar batean, ikusiko dugu argazki bat, egun hartako argazki bat, hau da altxorra, Zu ez zinen egon, ez, noski, Ekain? Baina zure aurreko aideren bat bai, hemen batzar honetan? Ez, nik esan behar du nire familia lehenengoan azela. Ator txistulariak atzetik kriston sagak dituztenak, baina nire kasuan ez, nire lehenengoan az. Horrek usten ditugu gaztetxoak ere, ez da, aurrean? Bai, gaur egun ez dire ingazteak izango, baina hori Arrate 1927 urtean lehenengo asanblada, eta hemen sortu zen gure elkartea, orduan pila bat txistulari asko hasi zen, 20. mendea izango zen nik uste, bazkide gehien izan zituen epoka, eta orain egia da, pixkat logikaren barruan edo gizartea ere aldatu denez eta pixkat gainbera ere egin dugu, baina horren inguruan orain 9 bazkideren bueltan egongo gara, ez da gutxi, baina ikusten dugu ere dinamika estabilizatzaile hori edo igual buelta eman alzaiola eta pixkat areagotu. Usteak igual ez dira hain helduak ere, garai batean hori ere igual 30-40 ingurukoak izanen dira eta gehiago ematen dute.
Bai, bataz besteko gaztea izango da. Bueno, argazki horri zorionez gehitu zaizkio gaur egun, emakumeak, noski, eta gazteak ere bai espero dugu, hori da zuen erronka nagusietako bat. Zer egin behar da, gazteak erakartzeko, gazteak gerturatzeko? Nola egin hori? Jakin duzu mesedez ezaidazu, zeren martxan jarriko genituzke zuk esandakoak. Baina bai, ez dakit, desde luego nik uste dut egin behar dana da pixkat gizartearekin bat joan. Azkenean gazteak apuntatzen dira, baina ere askotan ikusten duguna da gero ere behar edo extraeskolar, eskolaz kanpoko ekintza moduan ikusten den hori, ere pixkat egunerokotasunera zabaltzea, gizarteratzea eta horrekin engantzatuko ditugu. Azkenean txistuak badeko jai giro oso polita, badeko festa eta itasunezko momentu asko, eta horien bitartez nik uste dut. Azkenean beti konpentsatzen dauenak da, baldin eta egoerei eta gauzei emozio positiboak lotzen bazaizki, ezta? Eta hortik. Bai, eta txistua horrek egiten du berezi baita ere, ezta? Ze badira instrumentu batzuk kalera ateratzeko zailagoa direnak, baina txistuarekin kalean ibili, kale jirak egitea nahiko ohikoa da. Bai, horrek badauka alde positibo bat, eta da azkar ateratzen direla kalera, aukera badauzela, eta gazteak ere azkar ikusten dutela euren lanaren etekin bat, baina gero ere badauka arrisku bat, eta da pixkat hori estankatzea nolabait, ezta? Gutxirekin atera naitekeenez kalera, hor geratzea, eta ez egitea pixkat horretatik aurrera. Egia esan, gaur egun txistu kalitate mailan oso poziko gaitezke, ze badau txistulariak kriston maila handia eman dezaketenak eta daukatenak, baina ere badaukagu ere erronka hori pixkanaka orain arte tradizioz eta eskolarizatu gabeko txistulari mordoa egon direla, eta pixkat ere hori ere eskola reglatura edo ekartzeko asmoa, pixkat hori, kalitate mailatik ere eman alizateko daukaguna baino gehiago.